beti izan dut lotura bat, nik kanpoan 52 urte egin dut, baina kartzelan nengoela nuen harreman bat berarekin, hemen bizi izan nintzen 2 urtetan izan nuen harremana berarekin, eta gero behin Kuban nengoen, eta duela 10 urte edo Kuban egin zidan bisita bat, bueltatu nahi zenean, zoritxarrez, ja nahiko ahulduta topatu nuen, oso gaixorik, eta, joan da, eta nahi berari askotan esaten nion, pena ematen zidala, bere lanak oso sakabanatuta gelditu zirelako, ezta? Aldizkarietan, Pariseko Elgar aldizkarian, Gure Herrian, Fontes Lingue Baskonun, Anaitasunan, Jakinen, eta nire ustez behar zen lan hori errekuperatu, ezta? Txomin euskaldun berria da, gipuzkeraz hasi zen idazten, batuaren bila, ze Handi Mainabeite bizkaitarra zen, baina erdibide bezala ikusten zuten Bizkaira, euskera batua Bizkairatik ereki behar zala, bizkairaz hasi zen idazten, novela bat, gero Lapurtera klasikoaz egin zuen Itzalgorria, saiatu, idatzi zuen modu oso diferentetan. Zuberotarrera itzuli zen askotan, era batean edo bestean, eta, 1980 arte euskaldunak ibili gara berdin naufrago bezala, ezta? Naufrago sortzaile, baina, naufragio batean idazkerarekin. Liburu hau egiteko orduan, ni saiatu naiz, Txominen mantenduta, baina, forma batu hori ematen, ezta? Ze berak euskera batua bilatu zuen etengabe. Orduan, testuak bildu eta aukeratu egin ditut, batzuk, pixka bat batzutan modu apur bat arbitrarioa, eta sailkatu ditut, 6 artikulu motatan, ezta? Idazlan autobiografikoetan aukeratu dut aurkezpen bat, bera Euskaltzaindiara sartzekoa. Berak sartzeko hitzaldi horren hasiera bakarrik ipini dut, Euskaltzaindiara sartze horretan berak aipatzen dau bere belaunaldia, ezta? Bere belaunaldia Euskal Herrian izan da oso berezia, ze hegoaldean diktadura beti gerra zibila aipatzen da, baina Errepublika 5 urte iraun zuen bakarrik, eta gu gentozen Miguel Primo de Riveraren diktaduratik 10 urteko diktadura egon zen, Errepublikako libertade apur hori 5 urteko izan zen bakarrik, 5 urte terdikoa, eta gero etorri zen Frankoren diktadura beste 40 urte, ezta. Eta Gerra Zibila amaitzen gainera, hemengo Bigarren Gerra Mundiala hasi zen. Hegoaldeko euskal mugimendua eten da geratu zen guztiz, ezta? Mugimendu kultural boteretsua zen, eten da gelditu zen, eta euskal komunitate horrek zerotik hasi behar izan zuen berriz kultura eraikitzen, da iparraldean antzeko zerbait gertatu zen. Lehenen Gerra Mundiala eten bat izan zen, bigarrena beste eten handi bat, eta gerra ondoren, euskal kultura minimoetan zegoen berriz, eta kontestu horretan jaio zen, hasi zen lanean euskeraz idazten Txomin Peien, gainera ez leku batean, ezta, Parisen, ezta, eta euskaldun berri izaeratik gainera, minimotatik. Eta nire ustez hor, egon zen hainbat jende, transizio lana egin zuena euskal mugimendu hori rekuperatzeko, eta gaur ez gaude lorietan, baina gutxienez badaukagu sistema kultural bat, euskal kultura baditu babes batzuk, ezta?
liburu gintzak behintzat editoriala ditu, aurkezpena, baditugu babes batzuk eta sistema kultural bat, ezta? Baina, Txomin Behienek Euskaltzaindiako sarrera hitzaldian aipatzen du bere belaunaldiko jendea, eta hitzaldia azten da esaera poli batekin, da nire ustez jende hori ondo erretratatzen du, ezta? Esaten du, galdu dutenekin elkartuko naiz, baina ez sekula jokatu ez dutenekin. Bigarren partean, idazlan antropologikoak bildu ditut. Eta idazlan antropologikoen artean, berak asko idatzi zuen adibidez Artzaintzari buruz, idatzi zuen, 1000 gairi buruz, nik artikulu 2 aukeratu ditut. Lehenengoaren gaia da animaliak Zuberoako kosmogonia tradizionalean, ezta? Hirugarren parte batean, liburuaren hirugarren partean, lexikografia lanak daude bilduta, ezta? Lexikografia, hitzei buruzko gogoetak, edolan. Aipatuko ditut, lehenengo artikuluan Gonzalo de Berceo, eta Zuberoko euskera deitzen da artikulua, eta artikulu horretan hartzen du Gonzalo de Berceo, badakizue lehendabiziko idazle espainola izan zala, gaztelaniazko idazle lehenengo takotzat hartzen da, eta hori berez Errioxakoa zen, Euskal Herriaren mugakoa, eta Txominek egiten du lan bat, gizon horren testuan, Milagros de Santa Maria eta liburu horietan agertzen diren euskal hitzen bilduma bat egiten du. Heriotzaren pertsonaia edo representazioa edo dena delakoa deitzen da Don Bildur. Ezta? Don Bildur deitzen da. Eta, izen propio hori, normalki, euskarazkoa da, ezta? Eta beste hitz, euskarazko hitz asko agertzen dira, oraindik ere erabiltzen dira, adibidez, zatiko hitza, asmatu, hitz asko da, hiztegi, esango ditu, 200 hitz edo. Eta orduan, berak jasotzen ditu, orduko erromantzean erabiltzen ziren euskal izen horiek, eta gaur eguneko Zubererako hitzekin duten antza komentatzen du, ezta? Hitz batzuk interesgarria dira, ze Gonzalo de Berceoren testuan adibidez kirola diversioa da, ezta? Festa deitzen da kirola, ezta? Eta nire ustez horrela dago referenzi sententziaz 1586ko liburu bat dago, Errefrau zaharrena, eta horre ere zentzu horretan erabiltzen da kirola. Errefrau batek esaten du adibidez, guduzale esaten du bitxoak, kirolean guduz zitala dena, zitala kirolan, norkaroa gudura, diversioan edo festan arroa eta zitala dena eta borrokalaria dena gero gudora ez dela joango, ez da. Eta esaten da errefera horretan. Baina, hitz hori, bai Gonzalo de Berceoren kasuan, eta bai Bizkaiko errefrau 16. mendeko horretan, zentzu horretan hartzen da kirola da, diversioa. Esaten du, ze gaur egun kirola bihurtu da disiplina eta lana gehiago, ezta? Disiplina eta lana gehiago da dibertsioa baino, ezta? Beste artikulu bat, hau Gonzalo de Berceorena, hurrengo artikulua, Txominek hartzen dau Jacques de Bellak egindako Zuberoako
ohituren liburuari, foru zaharrei egindako komentario bat, eta ateratzen du hortik beste hiztegi bat. Hiztegi horretan hitz polita daude, hitz interesgarria daude, nire ustez gaurko gauzak ulertzeko, adibidez, zinegotziak hitza agertzen da, zinegotziak gaur egun erabiltzen dugu normalki, eta zinpetuak esplikatzen da, zinpetua dira. Zinatu dutenak, akordio bat, ez da? Niretzat pixka bat polita izan da artikulu honetako pasarte hau, esplikatzen du domek izena eta prim izena. Bai bata eta bestea dira Espainiako jauntxo aristokrata handien domek da Andaluziako lurjaberik handiena, domek, ezta? Eta zuberako lege zaharretan agertzen da zer den domek hori, eta domek da jauregi esatea bezala. Beste azterketa bat, liburuan dagoena da, zuberako irri kontakizuna deitzen dana, eta analizatzen ditu ipuin komikoak. Beak liburu bat egin zuen, liburu eskuragarri izango da, nik artikulu bat sartu du liburuan, beak liburu hau osoa egin zuen Allande Elizigarai ligiarren historiokin, ezta? Gero, beste artikulu interesgarri bat, eta literatura zaharraren analizien partean sartzen da, bizitzaren komediak zuberoan, deitzen dituena, bizitzaren komediak, berak, humorezko komediak, edo satira, edo parodia, edo kritika komedia hoie dira, kantoretan ematen dira batzutan, berdurak ezaera beste batzutan, baina berak analizatzen ditu batez ere zintzarrotzak eta astolazterrak. Gero beste atal batean, literatura zaharren parte horretan berdin, analizatzen du pastorala, eta batez ere pastoralaren bilakaera. Badakizue pastoral genero zahar badela, egitura oso finkoak zituela, eta erlijioarekin lotuta zegoela eta pertsonaia epikoekin, eta horrek bilakaera bat izan du, eta Txomine planteatzen duen gaia da, ea pastoral egitura tradizionala alda daiteken eta moderno bilakatu daiteken, Europako teatro modernoaren kontestuan erabiltzeko, ez da? Sartu gero dago atal berezi bat, testo zaharren edo literatura zaharraren kontestuan, oso goiz idatzi zuen, artikulua dago idatzita 62an, ezta? Gehienak jaio gabe zeundeten, ezta? 62an egin zuen, eta 18. mendeko Zuberoako kantuei buruzko artikulua da. Eta ja sartzen gara literatura modernora. Literatura modernoaren parte honetan, 5. partean, lehenengo artikulua aukeratu dut Igela aldizkariari buruz, hor esplikatzen du, oso goiz, 71an, 72an, Parisen argitaratu zuten, aldizkari literario bat, heterodoxoa izan nahi zuena, orduko euskal literatura oso elizkoia zan, eta oso alde batetik zentsura zegoen, bestetik ezintasuna, eta beste mila gauza zegoen, jende oso harrapatuta zegoen, hori, ezintasunean, eta, Parisen, Jon Mirandek eta Txomin Peienek, Andi Maibinagabetiaren bultzada apur batekin, eta beste Aingeru Irigarai, Alfonso Irigoyen, eta beste batzuen laguntzarekin atera zuten aldizkari
pizgarri bat, ezta? Eta geroan sartzen da, gai interesgarri batera, Jon Mirande analizatzen, Jon Miranderi buruz, Txomin Peienek asko idatzi zuen, ze lagun izan zuen gaztetan, eta gero gazte hil zan, Jon Mirande, antzina hil zan, da Miranderen obraren zabaltzailea Txomin izan zen, Jon Miranderen idazlan hautatuak argitaratu zuen, liburu oso importantea izan zen, 70ko hamarkadan, euskaraz idazten hasi ginen ontza, ze ikusi genuen, beste bide bat, ezta? Ez genekien zer egin, edo ez genekien euskaraz egin zitekenik hainbat gauza, eta hor ate bat zabalik bezala ikusi genuen liburu horretan, eta azkenengo partean, ja amaituko dut, liburuaren azkenengo partea da gai politikoena. Eta gai politikoetan, 1000 aukeratu nitzaken, baina aukeratu ditut batez ere, gai konkreto batzuk, lehenengo juduen gaia, gaian izaiatu naiz, goi inokuak ezartzen, bezik eta gai eztabaidagarriak hori, juduei buruzko artikulu bat idatzi zuen jakinean aspaldian Txominek, baina oso aktualidadekoa da egunotan Palestinan gertatzen denakin, beste artikulu bat palestinoi buruz, eta hirugarren gai bat Balkanetako gerrei buruz, artikulu nahiko interesgarri bat egin zuen, da Balkanetako gerra, hori nazioa, estadua ez du koinziditzen, eta ze problema sortzen diren, eta ze problema historiko berragertzen diren denbora harrenean, ez direlako soluzionatu, gai horiek tratatzen ditu. Eta azkenik, azken gaia, parte politiko horretan, euskararen lekua iparraldeko antolakuntzan eta legeetan. Ze espazio okupatzen duen, ze leku duen euskarak, hemen, ezta?